ikusiko dugu nola lan egin behar dugun lizentzia digitalekin. Lizentzia digitalak paperezko liburua erosi baldin badizute, hasierako orrian topatuko dituzue. Orri berezi bat da, Superpixepoliseko proiektua lehen hezkuntzako mailan liburu batekin ari baldin bazarete, gorrixka koloreko orri bat topatuko dezute, lehenengo orri bezala, eta hortxe agertzen da aktibazio lizentzia. Gulinkeko proiektuko liburu batekin ari baldin bazarete, zuri eta laranja koloretako orri berezi bat da, eta bueltan topatuko dezute beheko aldean aktibazio lizentzia ipiniaz. Eta aktibazio lizentzia lortzen dezutenean zer egin beharko zenukete? Bueno, lizentziekin lan egiteko nahiko da zabaltzea interneteko esploratzaile bat eta helbidean idaztea edelbibesdigital.com. Kargatzen denean zerbitzariaren orria aukera ematen digu erregistratuta baldin bagaude zuzenean gure email helbidea eta pasahitza sartzea, edo oraindik izena eman gabe baldin bagaude webgune honetan, registratea ki ipintzen duen tokian klik egin eta 4 pausuko erregistro edo izen ematea topatuko dugu. Lehenengo pausoan sartu beharko ditugu gure izen abizenak eta email helbide bat, eta zerbitzari honetan erabiliko dugun pasahitza. Izen bat, abizen bat eta email helbide bat. Bi aldiz sartu beharko dugu email helbidea eta pasahitz bat. Klik egin beharko dugu onartzen pribazitateko politika eta ir al paso 2 botoiari sakatu beharko dugu. Bigarren pausoan zerbitzariak eskatzen diguna da gure ikastetxearen postakutxa. Sartzen dugu postakutxa eta buskar botoiari sakatu, eta postakutxa horretan agertzen diren ikastetxe guztiak topatuko ditugu. Aukeratuko dugu gure ikastetxea eta ir al paso 3 botoiari sakatuko diogu. Hirugarren pausoan aukera daukagu gure liburuarentzako lizentzia baldin badaukagu, lizentzia hori sartzeko aukera daukagu, baina ez da derrigorrezkoa. Geroago sartzeko be aukera izango dugu. Orduan, ir al paso 4 sakatuko diogu, galdetzen digu berak seguru gauden ia lizentziarik ez degun nahi sartzerik, baietz esan da 4. pausura heltzen gaera. Eta zerbitzariak gune honetan ez degunez sartu lizentziarik, berak ez daki gu ikasleak geran edo irakasleak geran. Eta bakarrik aukera bat ematen digu 4. pausu honetan. Berarentzako gu ikasle bat gera. Eta orduan aukera daukagu bakarrik talde baten parte edo kide izateko. Ez digu ematen, kasu honetan, talde bat sortzeko aukerarik. Baina pausu hau ere ez da derrigorrezkoa. Entrar botoiari sakatzen badiogu inolako kodigorik sartu gabe talde baten parte izateko, berak berriro galdetuko digu ziur gauden eta baietz esanez erregistroa bukatuko dugu. Eta hau izango litzateke beti Edelbibes digitalean hasieran topatuko dugun orrialdea. Erregistroa bukatu degunean eta sartzea nahi degunean zerbitzarian, nahiko izango litzateke email ipintzen duen tokian erregistroko emaila ipintzea eta kontraseinaren tokian erregistroan ipini degun pasahitza sartzea. Kasu honetan nire izen ematea nik egin dut idatziz
Mikel Abildua ni naiz.eus pasaitzarekin eta entrar sakatzen badiogu botoiari, hau da topatzen deguna sartzen geranean zerbitzarian. 3 atal daude, Misapps honetan agertuko dira sartzen ditugun liburuen lizentziak sartutakoan agertuko dira liburuak, Mis Grupos atal honetan agertuko lirateke ni erabiltzaile bezala ze taldetan nagoen, edo irakasle bat baldin banaiz zeintzuk dira nik sortutako taldeak, eta mi perfil atalean topatuko ditugu erregistroko datoak. Eta hemendik posible da gure pasahitza adibidez aldatzea, ikastetxea aldatzea, eta nadalakoa. Ezin deguna aldatu hemen da email helbidea. Aldaketa hori egiteko eskatu inberko genuke zentralera. Bueno, orduan, nun topatzen dugu lizentzia? Esan dugu paperezko liburu bat baldin badaukagu, bai lehen hezkuntzako liburu bat, edo bai Gulinkeko DBH edo batxilergoko liburu bat paperean eukiezkero, lehenengo orrialdean dago lizentzia hori. Adibidez, nik hemen daukat, DBH lehenengo mailako geografiako liburua, eta lehenengo orri berezi baten ostean dago kasu honetan aktibazio lizentzia. Orduan, idatziko genuke hemen agertzen dan kodigoa, idatzita dagoen moduan liburu horretan, minuskuletan edo maiuskuletan. Orduan, ipiniko dugu xagua kajatxoan eta VSN 3R usteet I dala eta V bikoitza. Eta aktibar sakatzen badegu, bai. Eta ikusten degunez, aktibatu egin du liburua, eta agertzen zaigu liburuaren azala. Eta horrela jongo ziran agertzen hemen liburuak, sartzen ditugun heinean liburuaren lizentziak. Offlineko bersioa edukitzea nahi badegu gure ordenagailuan, sartzen garenean zerbitzarian edozein horritan gaudela, beheko partean dauzkagu 5 botoi beltz. Zertarako dira botoi beltz horiek? Kontuen eduki behar dugu zein dan guk erabiltzen degun ordenagailu edo tableta edo iPada. Horren arabera, jetxi beharko dugu offlineko bersioa. Lehenengo botoi beltza esaten du disponible en el Apple Store. Hortik jetxi beharko genuke gure aplikazioa iPad bat baldin badaukagu. Disponible en Google Play, bigarren botoi beltza, horri sakatu beharko genioke Androideko tablet bat baldin badaukagu. 3. botoia izango litzateke Chrome ordenagailua baldin badaukagu. 4. izango litzateke Windows 8 edo berriagoak diren ordenagailuentzako bakarrik. Eta azkenik, versión de escritorio ipintzen duen botoi beltz horrek, hor dago bai Mac, bai Linux edo bai Windows 8 baino zaharragoak diren ordenagailuentzako offlineko bersioa. Laguntzarik behar baldin badezute offlineko bersioarekin zer egin eta nola egin jakiteko, nahiko izango litzateke helbide honetara joatea. Adibidez, zabaltzen badegu beste esploratzaile honetan beste toki bat, eta ipintzen badegu Superpixepolis. Kargatzen danean orrialde hau,
goiko partean ikusten dugu soporte tekniko. Klik eginez soporte tekniko horretan, eskumako partean agertzen dira PDF batzuek zona de deskarga horretan. Eta beltz dagoen gezitxoari behera sakatzen badiogu, azkenengo aukera da versiones offline. PDF horri sakatu ezkero, offlineko bersioekin zer egin eta nola egin deskribatzen duen PDF bat kargatuko zaigu.